Egunon lagunak, zuekin Bizkotxalde ikastetxeko Bidebieta irratia. Gaur urtarrilaren 26 da asteartea eta laugarren B mailako ikasleek eskainiko dizuegu irratsaio hau. Lehenik, Larak esango digu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar. Ikerrek jantokiko menuaren berri emango digu eta ondoren txiste bat kontatuko digu Sofiak. Kirolak eta urtebetetxeak ere izango ditugu. Kirolei buruzko albiste batekin hasiko dugu irratsaioa. Atletisek galdu egin du Valentziaren aurka. Zuzaetak egin zuen Bizkaitarren lehen gola, baina Negredok buelta eman zion partidari. 2 gol sartuta. Adurizek penalti bat utz egin zuen eta epaileak gurpegi egotzi zuen. Atletik 8. dago sailkapenean. Iker, zer dugun gaur bazkaltzeko? Gaur kanaziko lotuko kantoki aioian zonbateateki batatorritua eta poikleak koikuia mandarinia edo layanka kogoiatu berari guztia poikatu behar da oia ona olako. Bidebietairratia.com. Informazio lokala, eguraldia eta zure herrian gertatzen den guztia bideo, audio eta argazki eguneratuekin. Bidebietairratia.com. Lara, esango aldi guzu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar? Gaur eguraldi ona dugu, eguzkia eta noizbehinka hodeiak. 15 gradu daude kalean, baina bihar euria egingo du. Ez ahaztu euritakoa hartzea kalera atera aurretik. Eta joan aurretik txiste bat kontatuko digu Sofia. Adi guztiok, ea txistea gustatzen zaizuen. Gizon bat txori dendara sartu da eta loro elebiduna eskatu du. Dendariak hanka bakoitzean soka bana zuen bat erakutsi zion. Ezkerreko sokatik tira eginez gero euskaraz hitz egingo dizu. Eta eskuinekotik tira eginez gero katalanez. Aizu, eta bietatik tira egiten badiot, galdetu zion bezeroak. Eta lorak erantzu zion. Zozoa dakoa lurrera joango naiz mokoz aurrera. Eta txistearen ostean amaitzeko gaur urteak zeinek betetzen dituen esango digu Kristi. Gaur Joanen eta Maiaren urte betetzea da 10 urte betetzen dituzte. Ondo pasa zuen egunean eta ea opari asko ekartzen dizkizueten. Zorionak zuen lagun guztion partez. Hau izan da dena lagunak, segi Bidebieta irratia entzuten egunero, gero arte Bonaparte.